Kaixo eta ongietorriak gure kanalera. Orain honetan, 2022 garren urteko ekainean EHUko hautaprobetan agerturiko ariketa batzeko dugu. Eta ariketa honetan matrize bat ematen digute, M parametroaren menpe dagona, eta eskatzen digute zehazteko M parametroaren ze balioetarako matrizeak ez duen alderantzizko matrizerik, ez? Beraz, lehenengo hori egingo dugu, eta gero eskatzen digute kalkulatzeko alba da alderantzizko matrizea M berdin 0 den kasuan. Orduan, lehenik matrizea idatziko genuke, idatzita dago goian, berdin-berdina, eta bere determinantea kalkulatuko dugu. Sarrusen bidez, M-ren funtziopean dagoenez, bigarren mailako adierazpen bat egiten zaigu, eta berdin 0 egiten dugu, jakin nahi dugulako noiz determinante honek 0 balioa duen. Pixka bat, zati bi egingo dugu, berdin 0 dagoenez, egin dezakegu denak bikoitiak bai dira, koefizienteak. Eta bigarren mailako ekuazioen formula erabiliz, M berdin bat eta M berdin bi baliotara iristen gara. Beraz, M bat edo M bi direnean, M eren balioa bat edo bi denean, ez da existituko, ez dago alderantzizko matrizerik. Zergatik determinante hau alderantzizko matrizea kalkulatzeko adierazpenean izendatzailean dago. Beraz, edozein gauza ez 0 infinito emango luke eta ez da balio erreal bat, beraz ez litzateke alderantzizko matrizea existituko. Bigarren zatian M0 egingo dugu, M-ren balioa 0 hartuko dugu, eta determinantea idatzi ondoren, sarrusen bidez kalkulatuko dugu bere balioa. Bere balioa 4 izanik, orduan joko dugu alderantzizko matrizearen kalkularako behar dugun adierazpenera. Eta bertan, zenbakitzailean goian, adjuntoen matrize iraulia agertzen da. Eta izendatzailean behan, determinante honen balioa, beraz 4 denez 4 idatziko dugu. Eta zenbakitzaileko zatia faltako litzaiguke. Zenbakitzailean adjuntoen matrize iraulia idatziko dugu. Beraz, lehenengo banan kalkulatuko ditugu adjuntoak. Adibidez, bat adjuntoa, esan nahi du lehenengo lerroan eta lehenengo zutabean egongo den adjuntoa. Gero irauliko duguna, ez? Baina hori nola kalkulatuko dugu, -1 ber I gehi J, I da lerroaren zenbakia, eta J zutaberen zenbakia da. Orduan, kasu honetan, bat gehi bat. -1 ber bat gehi bat, -1 ber bi, bat plus, ez? Eta bider bere minorea, ez? Bat minorea. Bat minorea esan nahi du, matrize honetan kenduko dugula lehen zutabea eta lehen lerroa, eta gelditzen zaigunarekin determinante bat egingo dugula, bi bider bi, mailako determinante bat. Adibidez, kasu honetan, lehenengo zutabea kenduz eta lehenengo lerroa kenduz, gelditzen zaigu -bi 0, bi bi determinantea. Eta hori sarrusen bidez kalkulatuz, -4 ken 0, lortuko genuke, beraz, -4. Bat bi adjuntoa, -1 ber bat gehi bi, -1 berriro, -1. Izango litzateke, bider bat bi minorea. Bat bi minorea lortuko genuke, lehenengo lerroa ezabatuz, eta bigarren zutabea ezabatuz. Orduan bat 0, 0, bi determinantea izango litzateke, eta hori bider -1 egin beharko genuke. Beraz, bi ken 0, bider -1, -bi. Azkenean, hirugarren bat hiru adjuntoa izango litzateke -1 ber bat gehi hiru, beraz plus bat. Bider bat hiru minorea.
bat hiru minorea, berriz, lehenengo lerroa eta hirugarren zutabea kenduz gelditzen zaigun determinantea, ez? Bi bider bi mailako determinantea izango da. Beraz, sarruzen bidez, bat bider bi, ken 0, bi izango genuke. Eta horrela, urren ez urren, bederatzi adjuntoak, ez? Kalkulatuko genituzke. Eta gero matrizea osatuko genuke, eta ondoren irauliko genuke, ez? 90 gradoko, beraz, lerro bat, zutabe bat bihurtzen da. Lehenengo lerroa, lehenengo zutabea bihurtzen da. Eta zati lau eginda, azkenik alderantzizko matrizea lortuko genuke. Ez dago soberan alderantzizko matrizea kalkulatu ondoren biderkatzea jatorrizko matrizarekin eta probatzea identitate matrizea lortzen dela, ez? Kasu honetan 3 bider 3 mailako identitatea matrizea. Identitatea matrizea da matrize bat diagonal nagusian bat daukana, bat diagonalean, eta beste elementu guztiak 0 dituena, ez? Eta kasu honetan probatzen badugu lehenengo, lehenengo lerroa, bider honen lehenengo zutabea biderkatzen badugu, -1 bider 0, 0, gehi bat bider bat, gehi bat bider 0, beraz bat, eta oraingoz ondo legoke. Hau bider bederatzi eginda, probatuko genuke eta kasu honetan betetzen da, beraz ondo kalkulatu dugu alderantzizko matrizea. Eta hau izango litzateke, ariketa honen ebazpena. Horrelako ebazpenak eta azalpenak gustoko baituzue, emaiozue gustatzen zait botoiari eta harpidetu zaitezte kanal honetara. Mila esker.